Kaixo, ariketa honetan ematen digute malguki horizontala dela eta daukala lotuta 150 gramoko gorputza. Eta hainbat ezaugarriak, malgukiaren elastikotasun konstantea 60 Nm/koa dela eta higidura harmoniko simple bat osatzen ari dela, bere magnitudea 5 zentimetrokoa izan da. Mila nazioarteko sistemaren unitateetan adierazi dut. Eskatzen digute abiadura elongazioaren funtziopean adierazteko. Hasiera bezala hartuko genuke abiaduraren adierazpen hau. Hemen ja badaukagu elongazioa, agertzen da elongazioa. Orduan, hemen ordezkatuko genuke omegaren balioa K eta M ezagutzen dugunez, posible da omega ezagutzea. Hau da, konstantearen adierazpen honetatik omega bakantzen dugu eta kalkuluak eginez 20 radian segunduko ateratzen da. Hemen ordezkatzen dugu eta bestetik ezagutzen dugu ere amplitudearen balioa. Beraz, ordezkatuta omega eta amplitudea, olako espresio bat gelditzen zaigu, 20 hauek barrura sartzen ditugu eta horrela bihurtzen da abiaduraren adierazpena hau dela. B atalean galdetzen digute zein izango den energia potentzial elastikoa abiadura 0 denean. Abiadura berdin 0 denean energia zinetikoa izango da 0 eta energia mekanikoa izango da energia potentziala. Kapazak garen ez energia mekanikoa kalkulatzeko, hau da energia mekanikoa izango da bat biren K bider amplitudea berbi. Ordezkatzen dugu unitateak sartuta, kontuz metro hauekin ziren daude karratuaren barruan, beraz gero bihurtuko dira metro berbi, eta eragiketak eginda, lortzen dugun balioa izango da 0,075 joule, eta hori izango da energia mekanikoaren balioa, eta hemen adierazi dugun bezala energia potentziala ere bai. C atalean eskatzen digut energia zinetikoa abiadura maksimoa denean. Abiadura maksimoa baldin bada, energia zinetikoa maksimoa izango da, energia mekanikoa eta energia zinetikoa berdinak izango dira. Energia mekanikoa berdin energia zinetikoa eta energiaren kontserbazioan oinarrituta esango dugu balio hau berbera dela, ez dugu kalkulatu behar. D atalean galdetzen digute zeintzuk diren energia zinetikoa eta potentzial elastikoa, azelerazioaren moduloa 13 metro segundu karratukoa denean. Ezagutzen ditugu energia mekanikoaren, energia zinetikoaren eta energia potentzialaren adierazpenak, eta amplitudea ezagutzen dugu, malgukiaren konstantea ezagutzen dugu, baina ez dakigu momentu horretan amplitudea 13 metro segundu karratukoa denean zenbatekoa den elongazioa, baina kalkula dezakegu azelerazioa eta elongazioa lotzen duen adierazpen hau erabiliz. Emaitza orduan izango da -3,25 bider 10⁻²⁰ metro dela gure elongazioa. Kasu honetan, minus honek adierazten duena da gure malgukia uzkurtuta dagoela, konprimituta dagoela. Kontuan hartu energia beti positiboa izango da, energia ezin du negatiboa izan. Beraz, energia potentzial elastikoa, ordezkatzen ditugu balioak, bat biren 60 Nm/ko, bider -3,25 bider 10⁻²⁰ metro dana berbitua, eta emaitza da 3,169 bider 10⁻²⁰ joule. Energia zinetikoa ezagutzeko bi aukera dauzkagu. Bata da aplikatzea energia mekanikoaren kontserbazioa, jakinda lehen kalkulatu degula balio hau dela energia mekanikoa, hau da 0,075 joule, egin genezake, beraz, 4,3 bider 10⁻² joule. Kontuan hartu azterketan adierazi behar dezula zertan oinarritzen zaren. Energia mekanikoa kontserbatzen dela, esan beharko zenuke, edo bestela energia zinetikoa beste bidetik, hau da formula
honekin kalkulatzen baldin badezu, kalkulatzen dezu, baina gero, kasu horretan, horrela egiten baldin badezu, nik frogatuko nuke bien batuketa, hau da, energia mekanikoa mantentzen dela eta respetatzen dela hemen esan duguna. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan esan. Benga, beste bat arte.